Eta zeintza orduan, edo zertza. Zu oraintza, hoi bai? Orainan aurretik, bazinan, bai, minio aurreko orainan zinen, bestela ez zinen. Bihar izango za, ez dakit, atzo izango zauan. Atzo zinen, atzoko orainan, orain za. Zertza, zutaz ohartzen den hoi. Ez da pertsona, ez, pertsona zuza, pertsona gizakia, ez, askotan esaten dugu izakia gizakian barruan, oiza, izaki hoi. Izaki hoi konturatu egiten da, nahi bazu energia deitu. Konturatzen den energia hoi za.